Mikel Retegi, bigarren aiztondon, zorionak, kriston lasterketa egin da, bai taldea baizuk, salmuz gunda gorkoa. Bueno, lasterketa oso gogorra da, denbora guztian latigoekin, repetxoak igo, gero jeitsi eta latigo, eta oso nekatuta llegatzen zara bukaerara, eta saiatu gara lasterketa apurtzen, ona llegatu baino lehen, igoera honetara, eta lortu dugu, geneukan sinu eskapadan, eta Kastriotan atzetik atakatu dugu, eta sinu itxaron gaitu. Diegok eta sinuek kriston eguna egin dute, ez? Bai, Diego egunia ia osoa eskapadan egon da, gehien gustatzen zaiona eta gehien disfrutatzen duena. Eskerrik asko. Zuei.